guztioi etxetik, platotik eta Instagrametik jarraitzen gaitu zuen ikusle guztioi eta zelako poza ematen didazuen gauero, gurekik jarraituz. Gero eta gehiago gara, gero eta zabalago zurekin bateko komunitatea. Eta, bueno, komunitatea eta zurekin bateko zakua, jakina, hemen dago, triste, inok ez duelako etxera eramaten. 10.947 euro. Eta, parte hartuko zenuken, jakin nahi duzu zer egin behar den oso erraza da. Konfidantza handiko 4 lagun elkartu behar zarete. Ametsa edo helburua finkatu eta izena eman behar duzue hemen behan agertzen den helbidean. Eta kitxu, Hori bai, ona etortzeko gogoa, ilusioa eta ametsa zutenek zanpantzarrak ziren. Hori bai, ez ziguten esan geratzeko etorriko zirenik. 3 egunetik behin, talde berria izan dute aurkari. Dorrea tente, sendo mantendu dute, eta gaur beste talde bat saiatuko da, haien marka hausten. Zurekin baten, gaur Donostiatik, Ulia Bera taldea. Apa, Lehizuri, Iratxe, Usue, eta Negea eta Donostitik gatoz. Ni Lekitxotik. Ni Zarauzarra. Badakit programan kirolariak egon direla, hemen beste 4. Guria ez da rubia, voleibola da. Voleibola! Ulia Bera taldea gara. Donosti, Donostiarrak. Ez. Bueno, sakura irabazten da unian, gure ekiporako ekipajea erosiko. Gatu? Nola ropa eta izan izte? Eta ziarau norena da? Nirea da. Au! Donostiatik zuzenean, Ulia Bera taldea. Ane, Usue, Lehizuri eta Iratxe. Kaixo, neskak zer moduz? Ondo. Bueno, esan dut Donostitik, baina etzaretetan Donostiarrak, ezta? Ez. A ber, nongoa zarete, a ber, konta. Ni Zarautzekoa. Zarautzekoa? Ni Lekitxarra. Lekitxarra, bale, ze ondo. Hauxa ona. Enda, zue biok, Donostiarrak. Han eta Iratxe, Donostiarrak, bale, oso ondo. Voleibolen jokatzen duzu, Ulia Bera taldekoak zarete. Eta voleibolak elkartu zaituzte, beraz? Bai. Eta nolakoa da zuen arteko erlazioa? Oso ona. Zein da kapitaina, zuen taldean orokorrean? Ez dago hemen? Ez. Oso ondo. Osea, liderra bota duzu, beste lider bat jartzeko. Iratxe. Ze ondo. Eta, bueno, demagun, gure zakuko dirua irabazten duzuela. Zer egingo duzue? Disney da joteko esperantzak dauz. Ai, nik ez zeuekin. Bai. Amak beti izatez da, nauzixagoa zazenin, da azkanin, amenaz, ondiokan, 8 urteaz, eta Disneyra jungabe. Bale, ze ondo, baia, bueno, ezin dut favoritismorik izan, Bueno, nahikoa da. Bueno, tximista fasearekin hasiko gara. Bai, tximista izan da, badakizue, tximista bezain azkar pasatzen delako. Galdera bata bestearen atzede, bakoitzak 10 puntu. Besterik gabe, Iratxe, zu zeu hasiko zara, utzi behar didazue, galdera bukatzen. Ezin duzue erantzun, nik galdera bukatu arte bestela, okertza joko dut, ados? Ez badakizu erantzuna, txanda pasazan, eta Lezurik hartuko du testigua. Ados? Bueno, denbora! Zein lurraldetan dago, Oiz mendia? Bizkaia. Zuzena da. Zein herritakoa da Abadiñar bat? Paso. Abadiño? Oso ondo. Zenbat hemisferio ditu lurrak? Paso. Bi. Bai, zuzena da. Abenduko eguna argitu orduko? Paso. Paso. Iluna darantzu zuzena. Asteko zein egunetan da Ordiziako azoka? Astelena. Zeu. Astelena. Ez, asteazkena. Lapurdiko zein herritan dago Abadia gaztelua, Lezuri? Paso palabra. Paso. Endaia. Zuzena da. Zein da Bulgariako hiriburua? Sofia. Zuzena da. H simbolo kimikoa du, zer da? Ura. Bai, zenbataz ditu ordokak? Paso. 20. Bai, zuzena da. Hurbil merkataritza zentroa dagoen herria? Zurbil. Bai, zuzena da. Shakiraren bikotekida.
denbora. Bueno, neskak, oso ondo zizareten, edo esan guztira 8 galdera asmatu dituzue, zuen lehen aldia izateko, nahiko ondo ibili zarete, Horre onda pixkate naste bat ezia zein azten zan, zein ezan azten, baina, bueno, konpondu duzue, jarraitu duzu aurrera, hori oso ondo dago neskak. Bueno, zuek zelan, ze sentsazio? Ni ondo, baina, ez nekien nor zen. Zaratu naiz. Eta hori partida baten gertatzen baldin bazaizue voleibolen, zer gertatzen da? Baina hor esaten dugu, eta Falta. Bai. Ederra egin duzue falta. Bueno, baina orokorran gero emaitza ona izan da, beraz, badakizu erain jungure bankillora, hartu atxeden. Zeta bueneko zein ditugu, euran 13. saioa jokatzeko prest, zanpantzarrak. Gaurkoan izango naiz. Zu izango zara beina? Ainoa, guain mesedez, realian inguruko galderakin, Orain, laurak badira, 4 ordu barru. 7. 8ak. Andele! Zurekin bat. Bai, zuzera da, oso ondo. Bai! Biztalegro zergatik izan duzu? Zarauzko auzoa da. Pero sigo siendo el rey. Aurrera, mesedez, gure zanpantzarrak. Peru, Beñat, Oier eta Gorka. Zanpantzar! Bueno, txiki, zer moduz? Ondo. Jaz dakit zer galdetu. Zeia asko ezagutzen dugu elkar. Egualdi buruz ditzen berre, bastan zorian bezala, igual. Egual ditzea ikuz. Ja, gatu, egual ditzea bizkan aztozu, Ontxe, zargorrixa, ontxe, de repente hotza. Bai, ez da. Bueno, zagarrotegi batea juntzaretela, enteratu naiz. Bai, Elisa, ba. Bai, eta zer moduz, ondo? Bai, ez da. Bueno, ya zinazte zuen turra egiten, oraindik ez dute gure zakuko dirua irabazi, eta agian ez dute irabaziko, bate jakin. Baina, ja, por si acaso, ja, zagarrotegia bisitatzen hasi dira. Ze, klaro, eta goneko 3.234 euro irabazi dituzte. Eta, por cierto, esan dut lehen, baina 13. saioa da. Bai. 13. Zenbaki misteriotxua. Zenbaki misteriotxua eta sorte txarra ematen den zenbakia. Berez, bai, baina ikusiko dugu. Baina, bueno, zuek etzareten paranoiatzen alako gauzekin. Ez. Euskaldunak aurrea beti. Aurrea beti. Bale, aurrea beti, ia nola modatzen zareten gaurkoan gure tximista fasean. Badakizu, zuaziko zara, Gorka? Bai. Prest? Bai. Denbora. Zein herritakoa da Debar bat? Deba. Bai. Bost bider bosken bost? Ogei. Zuzena da. Romeoren bikotekidea. Julieta. Bai. Dagonean bonbon eta ez dagonean? Hor konpon. Egon zan erantzun zena. Zaldia baino txikiagoa, belarri luzea eta larrulatza. Oso ondo. Zenbat ego ditu tximeletak? 4. Bai. Zein hiriburutan dago Ano eta estadioa? Donostia. Bai. Taula periodikoan K ikurra duen elementua. Txanda pasa. Bai, potasio da, oso ondo. Aitorren hizkuntzarren nahi dugu? Zabaldu. Oso ondo. Zein estatutako gobernadore izan zen Arnold Schwarzenegger? Paso. Txanda pasa. Bale, Kalifornia zen erantzun zuzena. Zenbaketa erromatarrean zenbata isa. 10. Bai. Elgoibar eta Mendaro artean dagoen auzoa. Txanda pasa. Altzola. Bai. Heidi marrazki bizidunetako protagonista nagusia. Heidi. Bai. Pertsona batentzako labankako jarlekoa. Aulkia. Bai. Zenbat egun ditu mai denbora. Bueno, txiki, zuen nibelin, beti bezala, 12 galdera asmatu dituzue. Zuek entzaiatzen egoten zarete, ez da kotxean buelta jutu. Ez? A ber, oie. Honek zuk uste zu jakiteko realaren anunda hon ensaiatu behar. Baina ez daki, baina denpori, askartasun, ez zelan esan txanda pasa, ez denpora ez galtzeko, hor, ez dinamika sortu zuzten artean. Bueno, bai, pixkan. Bai, banek isenik, bai. Bueno, oier, por cierto, eukizen dunela pasan astean triatloia, zer moduz? Ondo, bukatu genuen behintzat. Bukatu, baina ez zaude, gustora zaude benetan? Bai, aurrenengoa, eta espero azkena ez izatea. Gustoatan itzan, así que. Bale, oso ondo, orduan jarraituko zaitugu triatlolitan, amendik aurrea. Hoi da, ikusiko ez. Oso ondo. Bueno, esan bezala, ikus dezagun nola dagoen gure markadorea. Hortxe daukago. Horrela hasi dugu gaurko saioa Zanpantzarrak taldeak 120 puntu eskuratu dabez, eta Ulia Bera taldeak 80 puntu.
honek ja, biz, nivel expert, advanced, proficiency, ulertzen. Osea, 80 puntu lehenengo egune izateko oso ondo dago, Beraz, orain badakizu zuek itxaron hor, eta ikusiko duzuen nola doan gure dinamika, bigarren fasea, eta horrela bizkat urduritasuna gainetik kentzen dituzue, ados? Obeto, bal. Eta orain bai, tximista fasea, gure musturretik pasada dagoeneko, eta bigarren fasearen atarian gaude Jaun Andreok eta fase honetan badakizu. Talde bakoitzak liderra aukeratu beharko du. Liderra eta beraren ganduten konfiantza eta funtsa, noski baiet. Zuek ez galdu, bigarren fasea. Bueno, batiro jokatzen hasi behar gara eta liderra behar dut. Orain behar dudana da, zuek hain ondo ezagututa, izena eta arrazoia. Gorka. Gorka? Bai, Gorka nominatzen duzu 3 puntuekin, zergatik? Sagarrotegiko MVP be izan zan, orduan. Bai? Gorka zerrin zen duen Sagarrotegi? Itxintxo egintzen nahi. Bai? Gamberro ebili zinen? Txintxo. Txintxo? Bai. Txintxo gamberro? Bale, venga, hartu zure leko eta esan nahi zure taldekide. Gurra, venga, txintxo ibili. Txintxo ibili, ja. Gustatuko litzaidake, zulo txiki batetik ikuste, honek nola ibiltzen diren Sagardotegian, baina... Eta horri, afaita gurekin, hurrengoan. Zu, hurrengoan jungonaz, ja konfixantza badago, ez da, bueno, barkatu, badakizuen nola dikoan bigarren fasea. 20 puntu egongo dira jokoan, galdera simpletan, baina iskuren taldekideek botoia sakatzen baldin badute, 40 puntu egongo dira aukeran. Besterik gabe, ikus dezagun lehenengo galdera. Hortxe. Mantezio. Bai. Zurekin bat. Zurekin bat egin dute. A ver. Por cierto, zer modu zuzenbide karrera, gradua? Ondo, asko ikasi, berda, Bai, sekulez ez galdetu ia zer modu zuzenbide ikasten. Bueno, ondo. Zuzen ikasten dozu ez beti. Bueno, batut nago kerka, bai, Bueno, hoxe da galdera. Bai. Londresetik pasatzen den ibai nagusia. Zein da? Avon, Trent, Támesis edo Mersey. Támesis. Ziur zaude? Bai. Bale, barduen ez dizute zer esango. Markatuko dugu Támesis. Eta zuzen alda, Támesis? Bai, zuzena da, oso ondo, txiki. Oso ondo. Bigarren galdera, mesedez. No, no sé. Bai. Zurekin bat. Bai. Potente, hasi ya. Vamos. Bueno. Zein lurraldetan dago Sodupe? Araba, Nafarroa, Bizkaia edo Lapurdi? Ez dakit. Araba eta Nafarroa nuke esango. Ez dakit zeba, baina Bizkaia o Lapurdin artean hau. Sodupe. Izen horrekin pixkat iparraldeko bezala emateko, osake Lapurdi esango. Lapurdi. Bai. Markatuko dugu Lapurdi. Eta zuzena alda Lapurdi. Ez, Bizkaian dago. Batu, nien naz bizkat dislexika batzutan, eta Sodupe eta Sopelana nazta egiten ditut. Orduan akordaten az beti, Sodupe, bakixu zein dan Sodupekoa? Ramon García eta Rosa Diez. Egan politika arlun eta ja, bizkat ja zituatzen zen. Bai, ondo, bai. Bez, trukitu, holan, bez, bai, ja. Gordeko dozu zure burua. Oia, bai. Bueno, 3. galdera. Zuek badakizue hau? Pues, nire ez. Vale. Uste baiz, baina... Peru, bai? Bueno, Bai, zango nuke. Denbora. A ver. Bueno, Gorka, gozategi da zure talderik gogokona, baina... Bai, baina... Ez dakit hauek ezagutuko dituzu zen ala ez. Ez. Norena da mafiosa abestia. Nati Peluso edo Bat Gial. Ez dakit. Ez dakizu, ziur nago entzun duzula abestia. Ba, seguru, entzun da bai, baina... Claro. Ez dakit, Nati Peluso esango. Nati Peluso esango duzu? Bai. Badakizu zein da Nati Peluso? Ez. Bale, eta Bat Gial bestakizu, ez da? Ez. Bale, markatuko dugu Nati Peluso. Vale. Eta zuzena alda Nati Peluso. Bai, zuzena da, oso ondo, txiki, hau da bestia. Bada, abeslari argentinarra, supermafiosa,
Eta kantu hau izan da, azkan txilixu. Azken garrazisa izan da, total. Ja. Bai, bueno, ja, eza, hainoa isi, bai. Ez. Oso ondo esplikatu. Laugarren galdera. Hau jakingo du, ez? Nire balotzen goni. Ez? Bai. Beste Denbora. Beste bi semakita. Vale. Gorka, zu animalia zaintzen da ibiltzen zara? Ez. Gaur ez dakit. Ez, ibili zinen esnea banatzen, baina Oh, ja. ez dakazu behirik eta. Txakurrik. Bale. Eta txakurri ez dakat. Txakurrik bez dakazu, bale? Sekula ez duzuki txakurrik. Ez. Bale. Zenbat hilabete irauten du txakurren haurdunaldiak? 3 edo 2? Ez dakit. Ba, ondo egin dute orduan zure launek. botia ez zanpatzen. Ondo hindu ez zapaltzen, bai. Ez dakit. 3 esango et. Zergatik 3? Ba, ez dakit. Aurrekoan de esan 3 dragoi zedela zean, beste serie hontan. Bai, Eta- Game of Thronesen. Hori da, eta guain de 3 esango et. Claro, 3 da zenbaki guapua, Bai. perfektua. A ber, suerte amatiken. Horratzean dalkazu 3 lagun. Bai, 3 lagun ezka. Eta 3, bale, ba 3 markatuko dugu. Eta zuzen alda 3. Ez, ba 2. Ups. Bueno, Ez da zer gertatzen. Bueno, a ber, segun, txakur bakotxan gorputze, ja. diferenti da izan Bai, leke bai, batzutan babizkate 3 tira etxi, ez? Neuk izan. Bueno, Hori da. listo. Vale. Bukatu da zure momentua, momentuz. Orain zure taldekidek erantzun beharko dute galdera 3 afizituzte dagoeneko hortxe, ia erakutsi? Olala! Konkistadoreak dira. Isku bezala. Ui, isku bezala. Bai, isku, asko ligatzen duzu? Bueno. No, konkisegatik. Ah, bueno, barkatu, claro, bai. Claro, ni beti neure gauzakin pentsaten, ez da? Bueno, barkatu. Ikuste ezagun zindan galdera. Nor hil zan gazteago? Nor hil zen gazteago? Aha. Zuen bat zotat. Julio César. Orain, ordenatu behar dituzue afixak. Hau iskuk igual kontrolakoik. Seguro. Nire ustez bai. Ze badaka kutsu politikoa baita. Napoleon historia pixka da, ber. Gainera, akordatzen. Ni jarriko da, Napoleon, Julio César, Horrela utziko duzue? Raundia Ez, azkena. a ber. Ah, bale. Napoleon, Cesar ez guan zeatu. nik hau azkena eta iria aurrena jarriko. Egun, Suizia. Nik hau- Isku. No, ose, o, bai. Iskun esku. Bai. Isku? Bai. Bueno, isku eman buelta. Bai. Zure esku utziko dute galdera hau. Ditugu, Alejandro Magno edo Alejandro Handia, Alexander Handia, bueno, barkatu, Julio César eta Napoleon Bonaparte. Nor hiltzen gazteago? Ba, ez dakit. Bakitena Julio César asesinatu intzuela bere ingurukoak. Bai. Bea emperadore zeula Erroman. Orduan oso behandu igualetzen hilko, baina eska Alejandro Magno ez dakiz zenbatekin hiltzen. Aldatu, Zeintzu Goier eta Beñi? bai, Vale. eta hola xelakoet. Hola utziko duzu? Bai, Ia ba. Zuzena alda, erantzuna. Ez! Alejandro Handia hiltzen gazteago 32 urterekin hiltzen. Ondoren Napoleon Bonaparte 51 urterekin eta Julio César 55 urterekin. bai ba. Bueno, guztira, 2 erantzun asmatu dituzue, beraz, 60 puntu lortu dituzue, zorionak, oso ondo, txikiz? Oso ondo. Bueno, ez zaude konforme Gorka? Ez, oso konforme ez, baina bueno. Bueno, zu, bigarren fasea da orain, Bai, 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 gauzak asko asko bai, aldirela aldatu, bai, bai, lehenengo bai. fasean beti Noski. puntu asko lortzen dituzue. Bai, bai. Enez, zelako inkonformista dira gure zarazarrak. Ba, joan gure markesinara autobus geltokira, eta orain neskei emango diegu paso. Ulia bera taldea dagoeneko prest dago, txikiz? Bueno, ikusi duzuen nola modatu diren zanpantzarrek, beraiek ez daude oso posik egindakoarekin. Zuek uste duzu betuko duzuela beraien marka edo Espero dugu baiet. espero duzue baiet? Pero bai, gero zer gertatzen Bueno, horretarako oso lider potente aukeratu behar duzu, eta nor izango da zuen liderra? Iratxe. Iratxe, zergatik zu Iratxe? Ba, kompetitibidalako. Kompetitibizara? Pixka bat. Pixka bat? A ber, baina kompetitiba ze niveletan, maja? A ber, eske asko zerretzen naiz.
galtzen detenean. Arre, Eske- errestasun hauko azarratzeko. Da orduan nahi dugu, bera bada hor, da berake fallatengo dago. Ados, oso ondo, oza, inok ez du nahi liderra izan, Iratxe ez azarratzeko. Ba, Iratxe, esan nahi jo zure taldekideei, eta hartu zure lekua, maja. Bueno, agur gaina distantzian, Oza, agur, osea... Baina gu, berazio gara. Vale, beraz fido zarete. Eta ezagutzen duzue ondo? Bai. Ze badakizue, galdera lehen da bizi zuek ikusiko duzue, eta uste baldin baduzue asmatuko duela, botoia zanpatu beharko duzue, beldurrik gabe. Ados, txikiz? Bai. Bai. Pentsatu Disney gaz. Ai, lehenengo galdera, mesedez. Lagatzen dugula. Bale, oso ondo. Zu futbol zalea zara? Gutxi. Baina gutxi. Bueno, zein hiriburutan jaio zen Gaizka Garitano entrenatzailea? Eibarren jaio zen edo Bilbon jaio zen? Oso Eibar esango dut. Eibar esango duzu? Bai. Bueno, markatuko dugu beraz Eibar. Eta zuzen alda Eibar? Ez, Bilbon. Bueno, Eibarko entrenatzailea da, eta orain etxin batzuk egongo diz esaten. Ez da, Deriokoa da. Bueno, bera jaio zen momentuan, Derio Bilbo zen. Venga, horrengoa bai. Bale? Venga, neska. Bigarren galdera. A ver. Venga, va. Bai? Zurekin bat! Osa, zu zientifika zara. Bai. Ni letrista, totala. Zenbat oksigeno atomo ditu ozono molekulak? 2, 3, 1 edo 4? Bastante seguro nago 3 diela. O 3 uste dut dela ozonoaren formula kimikoa. Bale, 190 zaude ziur? Bai. Bale, 3 markatuko dugu, ez zaitu nahaztuko. Eta zuzen alda? Bai, zuzen alda, oso ondo. 40 puntu neskak. 3. galdera. Zurekin bat! Ni badakita adibidez, lezuri dela rollo rocker, heavy. Zuzer zara, zuri zer gustatzen zaizu? Pues, pixkat gehiago, saguztia. Pixka gehiago, ez pixkatanetik. Bai. Segur segunda kasun, ez? Bai, ez diot ez derri. Entzun dezakezula Shakira edo Mikel Urdangarin edo Los Panchos, ez? Bai. Zein taldek abesten du orain bat gara kanta? Nogenek abesten du, Gatibuk abesten du, Ibilbedik taldeak abesten du, edo Thatchers, sek abesten du. Thatchers. Zango gati, bueno, ez. A ver. Eske gatibu da, ezagutzen duten talde bakarra. Ba, nogen donostiarrak dira, Ai. zu bezala. Thatchers, Nogen, Gatibu, Bilbedi. Pues Nogen esango dut. Bale, ba, nogen esango duzu orduan? Bai. Baina nik ez dizut ezer esan, Ez, baina Osea, nik- hori zure erabakia da, bai. nik ez du zer ikusi Baina izan. donostiarrak dienez. Bale, ba, donostiarrak direlako, nogen markatuko du Iratzek orduan. Eta zuzen alda nogen. Ez, Ibilbedi, zen erantzun zuzena, Nafarroako taldea da, hauxe da. Ze polit. Orain bat gara. Bueno, orain zuek bat zarete, badakizue, Eta azken galdera. Venga. Vale. Zurekin bat! Venga! Bueno, ya lasaiago zaude, ez da, Maitia? Bai, ez da, listo, tia. Zein hamarkadatan iritsi zen gizakia ilargira? Lasai? Gizakia, Bai. 60. hamarkadan, 50. hamarkadan, 60. hamarkadan edo 40. hamarkadan. Bakit nor izan zen lehenengo gizona. Baina noiz... A ver...
berrogeita marrez. Zein zazu, berrogeita marrez ez, ezta? Fuera, ados? Irurogeita mar... Bale, uste zabitza, irurogeita mar bitartean. Zango dut irurogei. Irurogei markatuko dugu. Eta irurogei zuzen alda? Bai, zuzena da, irurogeita bederatzi garren urtean. Mila beratzen eta irurogeita bederatzi garren urtean. Limitean, Bai. Orain listo, Iratxe. Oso ondo Iratxe. Zure zelako animo, gai. Bueno, zure taldekideek 3 afiz dituzte dagoeneko, ia erakutsi neskak afixak, hortxe goixen, txaka. Ala, superheroiak dira, oso ondo. Bai, tia, bai. Bueno, 3 afix horiek ordenatu egin beharko dituzue, galdera honen arabera, eta hauxe da galdera. Zein superheroi sortu zen lehenago? Zuek ordenatu, ez hitz egin oso, izenak ez esan altu, Iratxeri pistak ez emateko, eta gero Iratxek eukiko dau azken hitza. Batman da uste. Baina zakit. Lezuri, zu espezialista zarralako gauzetan, ezta? Bai. Nik uste. Eta ziur zaude? Ez que nago ziur, baina hanek esaten du, Ez que zakit. Zu zara espezialista eta hanen gainin usten duzu, erabakisa. A ber, ez zakit. Superman. Upsiz. Vale, jarri Superman. Ez que Batman ondara asko gua da. Ja, ez que nik uste Batmanera, Batman. Bai, horrela? Ai, igual ez. Vale, venga, jarri. Bai. Orduan, haneri botako diozu kulpa, Lezuri. Ez badago ondo? Edo... Bueno... Bai, listo, edo beste buelta nahi diozu eman? Beste buelta nahi diozu eman? Bueno, vale, Iratxe eman buelta. Ui, ez daude ados, Bos, esango nuke baietz, Bai, ziurzo, a ber, cariño. No, benetan, nik uste Superman izan zela lehenengoa. Bai? Wonder Woman, azkena, seguro. Baina super seguro. Bai? Bueno, itxoin, Wonder Woman, hola utziko dut. Horrela utziko duzu? Bai, nik uste Superman lehenengoa izan zela. Vale. Bueno, venga, ikuste zagonia ondo dago. Ondo dago? Bai, ondo dago? Superman, 1928 garren urtean sortu zen, Batman 1929, oza, urtebeteko aldearekin sortu ziren, ados. Enda, Wonder Woman 1941 garren urtean sortu zen. Oso ondo neska, 40 puntu eskuratu dituzue. Eta orain, ikuste zagun gure markagai orokorra. Eta hortxe daukagu, Ulia Bera taldeak 200 puntu guztira eta Zanpantzarak taldeak 180 puntu. Bueno, gaurko saioa leia bizian hasi dugu, lehenengo txandan, Zanpantzarak hasi dira irabazten, orain aurre hartu dute gure Donostiko neskek, baina badakizu orain datorrela fase edo txandarik erabakigarriena bitaldetako bat baino ez delako zailkatuko. Batek bakarrik izango du, gure zakuko dirua irabazteko aukera, gure zako irabazteko aukera, baina ena ez aurreratuko. Zuek ez galdu, 3. txanda. Prest daude gure neskak eta Lezuri, gure legitjarrak, berak dio, eta berak esan du, bera frikia dela, jantzi metalerokin jasten dela, bera, baina gaur ez ara oso metalera, etorri? Ez. Gaur ez ergatik, telebistan agertu bertzarelako? Ez, pizkat hotzatzen da belako da, neba nahi garri. Hotzaitzen da belako. Kataiakin eta hobeto ez. Bueno, eta gustoko duzu manga eta zure bihotzeko kantua mendian larrartean, versión metal, ez da suposatzen dut. Bai, neure haitxitza itxi daukat, da baina tatuaje bat bebera itxi daukat, txikitzatik entzututelako, da nire bihotzean geratzen da hori kantia. Aize polita. Eta usue majazu, errusin jaiotakoa zara. Bai. Sexotika. Ez da, eta zarautzen bizi. Bai. Bueno, eta zarauzarra, noski baiet. Eta Ane? Donostikoa naiz. Donostikoa. Eta begi oso polita dituzu? Eskerrik asko. Zere bai. Bueno, parkatu, nahaztu egiten az. Bueno, dana den, Iratxe aukeratu zue lider bezala, momentuz ondo dijoa gauza, baina badakizu hemen puntu gehiago daudela jokoan, ez da? 60 puntu galdera simpletan. Eta pentsatzen baldin baduzue, kasualitatez, Iratxe galdera asmatuko duela, bodeia zanpatuta 120 puntu egongo dira jokoan, baina, hori bai, aukerak desagertu egingo dira. Beraz,
benetan, hau oso erabakigarria. Zue pentsatu arrieskatu edo kontserbatzaileak izan. Ados? Ba, ados. Venga, hasi egingo gara. Ikuste ezagun lehenengo galdera. Denbora. Bueno, 3 aukera ikusiko dituzu, ez dabe botella sakatu. Zu lasai. Zein lurraldetan dago Arakaldo? Araban dago, Bizkaian dago, edo Nafarroan dago. Dakigun gauza bakarrak Gipuzkoan ez dagoela, ezta? Bai, hori ziur. Bizkaia ez dut esango, zenola on Barakaldo igual pizkat aldespiste, así igual... Claro, Barakaldo... Bai. Barakaldo oso polita da, ni egon da naiz. Bai. Egon izan naiz, bai. Lagun bat dagat bertan bizitzen, uso. Araba, Aranalde, Arakaldo, Nafarroa... Igual Araba esango dut, Araba esango duzu? Bai. Bai? Araba markatuko dugu. Eta zuzen alda Araba. Bizkaian dago eta Bizkaian da biztanle gutxien dauken herria. Bai, Arakaldo, Barakaldo, Bigarren galdera. Leizuri friki on bezala badaki, ez? Leizurik. Denbora. Vale. Ni befrikianaz. Zein saga sortu zuen Susan Collinsek? Zu bazara holan sagak eta irakurtzeko? Bai. Ai, no, bai. Bai. Twilight, 50 Shades of Grey, edo The Hunger Games. The Hunger Games. The Hunger Games, The Hunger Games. The Hunger Games. Baina supertziur gaina. Gozearen jokoak. Vale, markatuko dugu. The Hunger Games. Eta zuzen alda? Bai, zuzena da. Oso ondo. Gero, liburak gina gero, pelikulak egin ebezen. Jennifer Lawrence eta... Eta... Chris, anaia. Hemsworth. Ez que abizena komplikau da. Liam. Chrisen anaia. Elsa Patakiren gizonaren anaia. Eta hori da. Zailuzekin ibilizana. Ibilizan. Bai, eta eskonduta dan egin zin. Bai, bueno. Gero dibortziatu be, bai. Gauza arraro bat egin zuten. Bai, bueno, aktore hori beba zegoela pelikulan. Bueno, ba hori, bai. 3. galdera. Denbora. Maialen Arzaiusek eta Xabier Sukiak aurkezten dute. Hau adibidez, zure aurkariek jakingo dute fijo. Ze Gorkak ikusten dau EITB-ko parria guzti. Dana kontrolatzen du, dena. Bueno, aukerak. Bi bazuek, gutarrak edo artefaktua. Pos gutarrak esango dut. Ezagutzen duten bakarra. Gutarrak markatuko dugu. Ikusten zenuen, gutarrak? Pixka bat ikusi nun, ze ezagun batzuk ateazian. Amiga. Batzutan ikusten nun. Vale. Ba, zuzen alda gutarrak? Ez, gutarrak Julen Telleriak aurkezten zuen eta bi bazuek da, Maialen Arzaiusek eta Xabier Sukiak arratsaldera aurkezten duten saioa. ETB baten, Ja publi be. Beste galdera bat. Zurekin bat! Bale, oso ondo, badakigu iratxe zientzia power dela, beraz, hau jakin beharko du, ezta? Bai. Ez badakizu azerretu bengo dira. Lehorreko animalietatik zeinek dauka bihotzik handiena? Lehorreko animalietatik. Aukera barik, batzudan ez da inerrezia. Zaila da. Elefantea esango dut. Esan behar zen du, ni. Elefantea.
Lehorreko animalietatik zein dauka bihotzik handiena? Osea, elefantea bihotz handia dauka? Ez daki baina proporzion. Proportzioan. Vale. Elefantea da iratxeren erantzuna. Iratxek uste duelako ez dauka dala bihotzik nik. Eta zuzen alda, elefantea? Ez! Jirafa zen erantzun zuzena. Bueno, 10 kiloko pisua izan dezake jirafaren bihotzak. Esan behar nuen jirafa edo elefantea, biak nezkan buruan. Batu, zu, apartin, etzara ibili, Osa, nahiko fin ibili zara. Ez zeuen errez. Ez, zaila zen. Baina zu, asko hurbildu da, Bai, Nahiko ondo ibili da. Ia, beste galdera bat. Denbora. Bueno. Zein bideojoko enpresa hasi zen karta sortak egiten? Atari, Nintendo, Sega. Atari ez ezagutzen. Nintendo eta Sega bai. Sega uste eta Sonic. Zu efrika zara bai, Bueno, gauza batzutako. Zabakizule alako... Gauza batzu bazkit. A ber, Sega, Sonic, bideojokoak egin ditu, eta Nintendo marikoak. Atari, gogoratzen dit, Hainola ditzen da jolasan. Atari, Sega, Nintendo, Atari. Zangoen Nintendo, igual, ze bideojoko asko egiten ditu, eta igual, haiek izan ziren lehenak, Bai, izan zirelako lehenak Nintendo danean, ez da? Igual, eske Atari... Bai, Nintendo, Bueno, orduan, eske esan dozu. Bai, no, Nintendo. Bai? Bai, utzeko dut Nintendo. Eske lo Atari... Nintendo markatuko dugu. Eta zuzen alda, Nintendo. Ba, zuzena da, bai, Nintendo izan zen lehena. Eta Nintendoren sortzailea agian lehizurik badaki zein zan. Ez? Ah, bale. Ez da jakin, Fusajiro Yamauchi. Bai. Bale, bai. Toma. Nor? Fusajiro Yamauchi. Bai. Zu, ez duzu zagutzen Fusajiro Yamauchi? Bai. Hombre. Dena den, asmatu dituzue 2 galdera, beraz 120 puntu eskuratu dituzue, eta hori aurreko fasetan eskuratutakoari gehituz gero, 320 puntu dituzue. Eta gitxo, gaurkoa egin duzue. Orain, ja, gertatzen den guztia ja ez dago zuen esku. Hemendik aurrera ez behintzat. Jungo zarete gure markezinara, itxarotera, eta ikusiko dugu oraintxe bertan, ia zer gertatzen den, eta ia nola aritzen diren gaurkoan euren 13. saioan, zanpantzarrak. Bueno, ja, txikiz, zuekin dagoeneko, pilo bat egin dut. Badakizu, atera dituzu zuen kalkula, beti bezala, badakite horretan fina zaretela. Beraz, badakizu, botea zanpatzen baldin baduzue, aukerarik ez, 120 puntu bestera, 60, eta zue jakingo duzue, zenbat behar dozue zen, ba, bueno, finkapenera pasatzeko. Hasi egingo gara. Denbora. Nor izan zen Jainko komediaren egilea? Petrarka, Giotto edo Dante? Ni idea. Ez da egit. Zu zientzietatik jozen duen. Bai, ala jondun bai. Ez da egit. Dante esango, Divina Komedia da gazteleraz. Dante esango duzu? Bai. Bale, markatuko dugu Dante. Eta zuzen alda? Bai, zuzena da, oso ondo. Eta da, italierazko literaturako libururik garrantzitsuena. Ez da ideik egin, baina bueno. Bueno. 2. galdera. Bai. Venga, ba, zurekin bat. Orain, aukera desagertu dugu dira, A ver. Gorka.
Joder. Badakigu EITB-ko parrilla zalea zarela. Bai, baino... Baina aukera gabe asmatzea zerreza. Eguerdiko teleberriz ETE bikoa izango da. Bai, beste gaur egun da. Bai, hoi da. Bueno, detaietxu, konturatu zara. Bale, venga, nork aurkezten du eguerdiko teleberria. Teleberri. Baina etxe etortzen begia dez. Ez dakit. Mutiroa, uste, baina ez dakit izena. Afrika esangoet. Zein izango duzula? Afrika neska da, Afrika, baina ez dakit abizenen ez guatzen nola esan. Afrika? Ez abizena ez dakit. Izena abizen esan behar du? Bale, izena abizen esan behar duzula. Afrika? Afrika... ez dakit. Afrika nola da abizena. Afrika... ez dakit. González. Afrika González. Afrika González zuzen alda? Baeta. Afrika Baeta zen erantzun zuzena. 2000 urtean sartu zen EITB-en. Ja. Ba hor txortxe bilizara eskartzeko. Ez que abizena enekin. Gaina esan duzu, uste du gaina mutil batek aurkezten dura, baina Afrika esango dut. Ba behatu hor txortxe gontzara. Bai, joe, baina... Beste galdera bat. Aha. Vale, aukerak utziko dituzu, denbora. Gorka, Gasteizen dagoen arte garaikidearen Euskal Museoa. Artium, Kursal edo Atrium. Kursal ez behintzat. Atrium da Artium, Artia esangoet, Artium, ez dakit. Arteagatik Artium, bale, zu. Bale. Bueno, markatuko dugu Artium orduan. Eta Artium zuzen alda? Bai, zuzena da, oso ondo. 2002ko apirilaren 26an zabaldu zituen ateak. Artium, arteak. Beste galdera bat. Aizela guten zinoi ez da txikiz? Zun baso da. Baina galdeki. Otzi. Denbora. Zein da ozeano txikiena? Atlantikoa, Artikoa edo Indiakoa? Jode, bat dudetan Artikoa da Indiakoan artean. Artikoa ez da ondia. Indiakoa ere ez. Eski, Indiakoa ere bastante hartzu azkenian, Ze Afrikako alde gare hartzeu, Artikoa esangoet. Artikoa esango duzu? Bai. Markatuko dugu Artikoa? Baina izotza da, orduan. Bueno, izotza urtzen dago. Gero eta handiagoa da Artikoa. Bai. Zuzen alda Artikoa? Ba, zuzena da. Oso, no. 14,06 milioi kilometro kuadro ditu. Osa, hori ez da txikia, baina txikiena. Igeriteko moduan ez bintzen. Igeriteko moduan hori ez, noski ez ez. Atexio. Izenak? Bai, gutxi Euski izenak jakingo izena. Jakingo eskikoa. Bai? 3 gutxinez, bai. A ber, zalantzatan ebizen zure lagunakia atzen izenak, badakizkizun aukerarik gabe. Bale, zein da eskuko atz sentikorrena? Txikia, erpurua edo erakuslea? Asi? Bueno, zuek behatzak esaten dozu ez? Bai, bihatzak, bai. Bihatzak. Ez dakit, sentiko horrena. Igual txikia izan da. Ze iskina jotzian txikia emateizu mina. Baina... Txikiena, ja. Ara, probatu, lastandu zure burua. Horreko sogaski sonatzeu, Jode, ba... Ez que ez dakit. Txikia esangoet. Bale, txikia markatuko dugu. Bai. Eta txikia zuzen alda?
Erakuslea. Erakuslea. Hau da sentikorrena. Vale. Esku? Vale. Bueno, guztira, 3 erantzun zuzen, beraz, 180 puntu eskuratu dituzue fase honetan. Eta orain bai, nahiko izango da, ez, ikus dezagun gure markagailua, mesedez. Eta hortxe daukagu, Zanpantzarrak 360 puntu eskuratu dituzte, eta Olia Bera taldeak 320 puntu! Txikiz, osta, justu, baina azkenean lortu duzue, horrek esan nahi du gaurko finalista beraz. Eta sakoa irabazteko leian arituko dena, Zanpantzarrak taldea izango dela. Eta, bai, segidan, Jaun Andreok finkapenera joango gara, baina horretik agurtu behar ditut nire Donostiko voleibol jokalarixak. Neskak, gaurkoz bintzat, agur esango dutzuet, oso ondo aritu zarete. Joko polita jokatu duzue, joku emondo zue, osta-ostan ibilidi Zanpantzarrak zuei gaurko saio irabazteko. Bai, zerego. Eta zuen zain egun gara mentxe, bale? Urrengora arte neskak, aio! Agur! Eta horrein bai, finkapenera goaz. Finkapen fase honetan aurretik lortutako puntuak euro bilakatuko dira. 3 minutu daude proba osatzeko, eta taldekidek pistak eman, eta liderrak asmatzen duen hitz bakoitzeko, aurretik zituzten puntuen 110 eurotan irabaziko dute. Gogoratu, sinonimoak debekatuta daudela. Eta bitz esatea baita. Vale? Orduan, 360 puntu daukazue, beraz, erantzun zuzen bakoitzeko, 36 euro irabaziko dituzue puntuen 110. Zurekin bat? Zurekin bat. Hoi zero kontzentrazioa, txikiz. Aurrera! Txirri. Mirri. Txiribiton. Paiazoak. Zuzena da. Fruitua. Ordua. 12. Matxak. Zuzena da, oso ondo. 32 euro. Denpora daukazue, lasai. Planeta. Eraztunak. Jupiter. Saturno. Oso ondo. 108 euro. Lanabesa. Baratza. Patata. Atxurra. Oso ondo. 2:20. Tortilla. Negar. Txurilla. Arrautzak. Ez tipula zen erantzun zuzena. 2 minutu eta 10 segundo, beste berroa daukazue hor. Mesta. Bataiua. Lekua. Elisa. Zuzena da, oso ondo, 2 minutu. Lekua. Jan. Arginano. Jatetxea. Ez, sukaldea. Lekua. Abereak. Mendian. Baserria. Bai, baserria, bai. Berroneta, 16. Trikitixa. Kupela. Fanango. Erromeria. Bai. Minutu eta erdi. Jan. Espainiak. Mingaina. Hortzak. Ez ahoa. Bueno, listo, ja bukatu dira amarritzak. Oso azkar ibilizarete igarten da entrenatzen duzuela, Guztira 7 erantzun zuzen. Eta, beraz, 250 euro eskuratu dituzue gaurko egunean. Badakizue gaur batena zerotik azten dela, lehiakidero aurkari berriak geuki dituzuez. Eta gaur, zerotik hasi datana. Baina, bueno, aurretik dirotxua irabazi dozue. Por cierto, Isku, zuri, arrautzak ematen dotzue negar egiteko gogua? Ja, ez, gezte darrapatu negar. Segun, zelako hostixi hartzezun. Bueno, barkatu. Esan bezala, 250 euro, poltsikora zuzenean, eta gainera orain bai, amendik aurrera, gure zakuko diro irabazteko aukera ere, izango duzue. Hementxe dago, finala! Eta non dago gure finala, eta gaur, 10.957 euro ditugu jokoan. Azteko, badakizue, gai hautatu behar duzuela, baina, klaro, konturatu naiz, oraintxe bertan, ja, konfiantza gehiegi dagoela hemen. Eta, klaro, gadetu diet, gure taldekide berri, lehiakide berriei, ez ia euren ametsa zeinan, zuena zein zan?
Yucatan. Azkenean Yucatan, klaro, eske, hasi ginenean zurekin baldeaketan. Hasiera batean, nire zarauztarrek, nahi zuten, Eibizara joan. Eta, bueno, segun zenbat diru eramaten eben, ala ez, zagarrotegi xetara joan, ezta? Orain, zagarrotegiak dastatzen hasi dira, eta orain Yucatanera nahi duzu joan. Orain dik Yucatan. Bueno, bale, aldatzen baldin baduzu zuen ametsa, niri kontatu. Bale? Bueno, listo. Gaia aukeratu beharko duzue, eta hauetxek dira gaurko 3 gai posibleak. Altua, baxua, zabala. Zabala zagarrotegiak. Bai, adunakoa. Zabala zagarrotegia da? Bai, adunakoa. Beste gauza bat, bai. Kontrolatzen duzu, Eta gero, aldik izan, kontzerteko musika eta gaitzekin nesko. Orduan bajoak ende bat. Irua, zabala, Bai. Zabala. Zabala. Bale, zabala. Da, aukeratu duzuen gaia. Badakizu, gorka, zueia, advanced proficiency zara, 3 galdera antzun beharko dituzu, 3 asmatuz gero, super galdera erantzun beharko duzu. Bueno, zabala da zure taldekidek aukeratu duten gaia. Agian zabala sagarrotegi bat delako. Ere, bai, bada. Baita, Bueno, eta hoxe da lehenengo galdera. Zein pilotarik hartu du erretiroa aurten? Zu pilotaria zara? Bai. Hauetxek dira aukerak. Ibai Zabala edo Igor Zabala. Ibai Zabalak. Markatuko dugu Ibai Zabala? Bai. Vale. Erantzuna gorde egingo dugu. Bueno. Ondo. Ondo, ez? Ondo Lehenengoa, bai. Lehenengoa ondo, vale. Bigarren galdera. Zein talderena da erein landatu, zabaldu, abestia? Aukerak hauetxek dira. ETS, Thatchers edo Bengo. ETS sonatzeit. Bai? Bai, olako izenburu bat usteten ez bakela album baten, o olako zerbait, o... ETS, esango. Entonces Sarmiento markatuko dugu orduan. Eta gorde ingo dugu erantzun hori. Por cierto, ja, Mexikoko, zelan zan, Yucatan eta beste provintzia ja ikasi dituzu? Ez, hondik ez, batzu bakarri ezki. Bueno, batzu bakarri, bale. Eta azken galdera. Zein lurraldetan dago Zabal herria? Zabal izeneko herria. Eta aukerak hauetxek dira. Nafarroan, Araban, Maulen edo Lapurdin. Zabal. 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 Wow. Nik erantzunik gabe Nafarro, esango nuke baino ez dakit. Eske, ez dakit ikan, Bueno, besteak azkar erantzun dituzu, hartu zure denpora, pentsatu, argudiatu... Zabal... Eske, igual iparralde nautia ere baka, baino... Zabal... Jarri behartza da biskatez, Zabal, esaten bat ditu, agian iparraldekoa da, baina... Zabal... Lapurdin esango. Lapurdi markatuko dugu. Eta? Ez dakit. Ena o... Ez zaude sozio? Ez dakit, ez dakit. Bueno, zuek? Badakizue? Ez. Bueno, hasiko gara zure erantzunak egiaztatzen. Hasieratik hasiko gara. Hauxe zen lehenengo galdera. Zein pilotarik hartu du erretiroa aurten? Eta gorkak esan du? Ibai Zabala. Ibai Zabala, eta oso ziur esan du. Beraz, zuzen alda Ibai Zabala? Bai, zuzena da. 13 urteko bidaren ostean, bai aurten erretiroa hartu du. Hoi da. Bigarren galdera. Zein talderena da erein landatu zabaldu abestia? Zuek esan duzu ETS. Hoi da, bai. Eta ETS, Ento Sarmiento zuzen alda? Bai. Eta beste hau Inez Otxinagarekin batera abesten dute.
orain gelitzen zaiguna da, 3. galdera. Bai, ideikan edaikana. Eta hau zen 3. galdera. Bai. Zein lurraldetan dago Zabal herria? Eta zuk esan duzu? Ez, Lapurdi. Lapurdi esan duzu. Bai. Lapurdi. Claro, ez que hasi zara, Zabal azentu ezberdinekin esaten, eta hobetuen sonatzen bana zan Lapurdi, ez? Bai, Zabal... ez da egit. Ez da diferentziatzen askoikan Lapurditik Mauleako euskalkian diferentzia. Ez da egit. Lapurdi. Zuzena alda. Ez! Nafarroan dago. Nafarroa zen erantzun zuzena. Bueno, gaurkoan ez. Baina, 252 euro irabazi dituzu, Zagardote gehiago tastatzeko. Guztira, 3.496 euro irabazi dituzuen momentuz, hementxe, gure saioan, eta urrengo saioan ere lehiatzeko aukera izango duzue. Badakizue, astelehentik ostegunera hementxe gaudela zurekin bat egiteko prest, eta urrengo saioan gure sakuan, kontuz, 11.495 euro izango ditugu. Zuen izan gara, eskerrik asko eta musu bat.